Kaixo, Aritz Gartzia naiz, Ekomodoko sortzaileetako bat eta Gipuzkoarra. Duela 7 urte proiektua hasi ginen Andoaingo enpresa baten. Plastikozko botila hau egiten da txikitu, holako zatitan bihurtzen da plastikoa eta urtzerakon ari hau sortzen da. Gu material hau erabiltzen dugu gure markako produktuk egiteko. Zer dan jasangarritasuna, hasi nintzen informatzen dokumental dexente ingurumenakiko erlazioa zutenak, piztu zitzaiten interesa horrelako zer ikusia zeuken zerbaitekin lan egiteko. Etiketan adibidez jartzen dut zenbat plastiko botilakin daunin da produktu bat. Hau adibidez daunin da 12 plastikozko botilakin. Duela 2 urte arte Donostin eduki dugu ofizina. Ordizitik gertu bizitzeko Beasainen aurkitu nuen ofizina atxo hau. Azkenen bizi kalitatea dauketena hemen edukita ofizina laletxea. Lagunekin egotea, soy da Nikologo hoberena. Gustan zait dena, polikiroldegie, futbol ekipoa, lagunek, giroa, soy un ordiziarra. Ondoren, behin moztuta garenen produktuk, material guztik errenteriko tailer sozial batea eramaten ditugu. Zeu bilatzen bakarrik ingurumeneko inpaktua, baizik da arlo soziala ere aldan einen baita bultzatzen saiatzen. Tetrabrikak birziklatzen die eta tetrabrikan zati bat erabiltzen da iten dio bankos, papeleras eta produktu desberdinek. Jarri ditugu Gipuzkoako herri desberdinetan, beste forma daula produzitzeko eta konsumitzeko.